daukagu 20 metrotatik pelota bat botatzen dela 60 graduko angeluarekin eta galdetzen dizkigute hainbat galdera. Ematen digute altuera, hau da hasierako posizioa, ematen digute hasierako abiadura, guk finkatzen dugu T0 berdin 0 segundu izango dela, eta beraz, daukaguna da hasierako abiadura 15 metro segundu, X ardatzean igidura zuzen uniformea eta Y ardatzean igidura zuzen uniformeki azeleratuak, zeinak baldintzatzen duen altuera maksimoa. Orain, hasierako abiadurak X ardatzean konstante izango dena eta Y ardatzean konstante izango ez dena, adierazten dugu V0 funtziopean. Eta izango genuke V isa izango litzatekela V0 bider kosinu 60. Hau da, olako vektore bat. Eta VI izango da V0 bider sinu 60. Hemendik aterata. Gogoratu trigonometria. Beraz, kalkuluak eginda, V isa 0 izango da 7,5 metro segundukoa, konstante, eta VI 0 hasierakoa izango da 12,89 metro segundukoa, eta hau aldatuko da. Badakigu altuera maksimoan VI izango da 0. Hemen puntu honetan abiadura 0 da, vertikalean, ez horizontalean. Beraz, abiaduraren ekuazioa aplikatzen dugu Y ardatzean nun igidura zuzen uniformeki azeleratua den, eta izango genuke VI berdin VI0 gehi G bider T. VI kasu honetan izango da 0 eta VI0 kalkulatu deguna. Beraz, daukagu 0 berdin 12,89 metro segundu, ken G 9,8 metro segundu karratuko bider T. Eta ekuazio hau ebatzita lortzen dugun emaitza da T berdin 1,33 segundu. Hau da, behar ditu 1,33 segundu honaino iristeko. Orain aplikatzen dugu igidura zuzen uniformeki azeleratuaren posizioaren ekuazioa, gogoratu I berdin I0 gehi V0 delta T gehi bat biren G delta T berbi. Hemen ordezkatuta izango dugu altuera maksimoa lortzen duela T berdin 1,33 segundu direnean. Beraz, hasierako posizioa 20 metro, niretzat jatorria erreferentzi sistema hemen behan dagoelako, gehi 12,89 metro segundu dela V0I, bider kalkulatu dugun denbora hori, ken 4,9 metro segundu karratuko, bider denbora berbi. Hori eginda, kalkuluak dira 28,67 metro. Hau da, iristen da puntu honetaraino, nun altuera den 28,67 metro. Horrek esan nahi du, denbora tarte honetan, 20 metrotatik hasita egin duela diferentzia hori. Hurrengo galdera da zenbat denbora beharko duen lurreraino iristeko, hau da, mugimendu osoa. Lurrean dagoenean baldintza da posizioa iardatzean dela 0. Beraz, aplikatuko dugu ekuazio hau, baina nun H baldintzatzen dugu eta jartzen dugu posizio hori momentu horretan, interesatzen zaigu momentuan dela 0, hemen lurrean dagoelako. Orduan izango da berdina, ekuazio hau bera, baina hemen denbora da bilatzen ari garena. Orduan izango litzateke posizioa, bilatzen ari garen posizioa 0 metro, berdin 20, gehi 12,89 bider T, gure ez ezaguna, ken 4,9 bider T karratu. Bigarren mailako ekuazio hau ebatzita, lortzen ditugu bi denbora. Horietako bat negatiboa da, beraz ezinezkoa da, eta bestea positiboa. Eta hau da bilatzen ari ginen denbora. C atalean irismena galdetzen digute. Irismena kalkulatzeko gogoratu begiratzen degula zenbat denbora dagoen airean, eta denbora horrekin aplikatzen dugu igidura zuzen uniformean, eta irismena lortzen dugu. Irismena da zenbat denbora airean, eta aplikatzen dugu igidura zuzen uniformeko ekuazioa. Denok dakigun bezala, isa berdin, isa 0, gehi, V, delta T. Beraz, isa berdin, hasierako posizioa
0, x ardatzean, bale? Gehi abiadura dela 7,5 metro segundukoa isa ardatzean, konstantea, bider kalkulatu dugun denbora, 3,74 segundu. Eta hori, 28,0 metro distantzia dela, irismena dela. Eta hau da dena, edozein zalantza baldin badaukazu, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizut. Beste bat arte.